Internet bidez informazio bidaltzen dugunean, esate baterako argazkiak edo posta elektroniko bat, paketetan baratzen ditugu gure datu guztiak, ezta? Guk adibidez pertsona multzo bat bidali nahi dugunean hiri batetik bestera, 50 pertsonako multzoak egiten ditugu eta autobusan sartzen ditugu, berdin egiten dugu informazio bidaltzeko internet bidez, ez? Paketetan sartzen ditugu, eta gero protokolo ezberdinak daude, pakete horiek bidaltzeko segun informazio bidaltzen dugun. Eta modu berdina, bideo streaming bat ikustea internetez, nahi duguna ahalik eta lasterren nahigatzea informazioa, edo posta elektroniko bat bidaltzea, nahi dugunaren helburua dela, informazio guztia llegatzea. Horregatik streaming egiten dugunean batzutan mosketak daude, baina ere, posik gaude ikusten dugun informazioa guztia delako. Gaur egun oso importantea da informazioa bidaltzea ordenagailu batetik bestera ahalik eta lasterren. Eta horretarako eredu matematikoak daude. Eredu matematiko horiek baimentzen dute bilatzea biderik arinena interneten. Badakizue hori internet oso sare handia dela, nodo asko osatzen dutena, ordenagailu asko daude, guztiok telefonorekin joan gaitezkelako internetera, edo internetetik erabilia dugulako gauzak. Horrek esan nahi du, sarearen konplexutasuna oso handia dela, ez? Eta eredu matematiko batzuk ikertzen ditugu, matematikariok, hori baimentzeko, ez? Sarearen egoera jakiteko, non dagoen kongestioa, eta kongestioa ebitatzeko base moduran bidali behar den informazioa nodo batetik bestera. Bide optimoa aurkitzearen eredu matematikoa, grafoteoria erabiltzen duen eredu matematikoa da, ez? Orduan guk egiten duguna da, internet sarea, grafo bat bezala, grafo bat dela kontsideratu, ordenagailu edo gailu guztiak nodoak izanik, eta ordenagailu batetik bestera erabiltzen den bidea erreheltzeak. Orduan gure helburua izan zen jakitea bi noden artean zein den modurik azkarrena informazio bidaltzeko, ez? Eta nire tesiaren bukaeran egindako ikerketaren ondorioz, ikasi dugu bi nodoen artean informazioa bidaltzeko modu hoberena izan daitekela batzutan bitartekariko nodoak erabiltzea. Hau da, zuzenean egin ordez bidalketa, beste nodo batetik pasatzea. Alegia, informazio nahi badugu bidali Parisetik estatu batuetara, komenigarria izan daitekela Sao Paulotik pasatzea gure informazioa. Gaur egun internet sarea asko handitzen ari da, eta hurrengo urteetan igoera hau mantenduko dela uste dugu. Asko handituko da gure internet sarea, eta orduan erronka handia da, berez, jakitea bideo optimoak bilatzea adibidez. Bideo optimoak, horrentxe bertan daukagun protokoloekin, badakigu bideo optimoak ez ditugula lortzen. Informazioa bidaltzen dugu, baina ez dakigu beti bideo optimoa erabiltzen dugun, ala ez, hori zinezkoa da jakitea, horrentxe bertan erabiltzen dugun teknologiarekin. Bestalde, seguritatea ere beste erronka handia bat da, ez? Guztio daukagulako gure datuak interneten, edonon, gure datu korrontea, gure nazioagiri zenbakia, gure informazio pribatua den informazio asko dago interneten, eta informazio horretara inork ez izatea aukera ikustea, hori beste erronka handia bat da. Datuak ahalik eta ziurren bidaltzea alegia. Azkar bidaltzea ez ezik, ahalik eta seguruen izatea, protokolak izateko seguritate hori mantentzeko.